19 urterekin erloju konpontzaile zen Benito. Tiktak eta tiktak artean, askotan denda zabaltzea zahaztu eta barruan kantuan entzutu omen zuten. Dendako jabeak animatu zuen, ordulariak utzi eta musikari heltzera. Lehen da biziko gitarra hasi nuen elektrikoat eta erlojei hasi nintzen horrekin nire saioak egiten. Atzaldeko lauteretan iriki behar nuen erlojeia batzutan bosteteretan irikia behar zen. Eta kanpuan jendea asarre. Neonek entzuten nula. Eta bakizu etortzen zitzazkion, berari, zera horiek ez, ez du behin irikitzen, eta egun batez, Santa Ceciliako afari bat zela medio eta bardan, kantatzen haitzu nintzen bizkat gitarra elektrikoak egin da, mikrosa bat egin da, eta esan ziren, iziarri hobekitu haize, iziarri honi bezala, ontara satuko ninokek, mezua botazian bizka bat, nigandik libratu gine zuen, ez? Agur, nere jauna hundia, hemen naukazu aurria. Negar horren bitartez, nik argitzen dut almena. Eta abentura hasi zen, eta hasi orduko, Gipuzkoan bazen ultramulto deituriko gobernadore bat, eta harek garazi egin zian niri, eta Lurde Desire bai, eta beste bat bazen. Eta handi pixkatea Bizkaiko gobernadoreak gauza bera egin zuen. Eta gelditu nintzen ez lanik eta ez kanta egintzaik. Frankismo garaia zen, eta Benitok beste kantari askok bezala zentsura jasan zuen. Ezin izan zuen kantaldirik eman, eta kantaldiak onartu zizkiotenean, ezin izan zituen bere zenbait kanta abestu. Gainera, Benitoren izena gomendatuta ez zeuden kantarien zerrendan agertzen zen. Lehen bi diskoak grabatu zituenerako, Ez dok amairu talde mitikoan buru belarri sartuta zegoen Benito. Hasierako bilera surrealista iruditu eta ezer gutxi ulertu arren, senari kasu egitea erabaki zuen Oriotarrak. Nindu sartu nahi buruan iten nion ez da. Baina beti oendik ez da gizar, bazen beti zerbait, nigan, urrengo bilera ipatzen zenean, bilera hartaren junin behar nula. Eta haren ondoren, gauza berbera pentsatzen duen, urrengoare, joan behar dut, zerbaitek tira iten zian. Eta negoen oso kalduta, nion tankerik ematen guztiarri ez. Ni ordu arte nintzen euskaldun gazte bat, Oriotar gazte bat, kantatzea gustatzen zitzaiona. Baina egia esan, guk herri kontzientziaren nolabaiteko zipristin horiek ez ginituen hartu, ez da? Ez dok amairun biltzen hasi ginen arte, eta handik, eta batekin da bestekin, eta jende asko ginote ginen, modu askotako jendeak ginote ginen, eta gauza egitatik edaten. Nik uste izan dela bere bizitzako behar bada estaziorik garrantzitsuenetako bat, ez?